Nire lehenengo lehentasuna da ekosistema aktibatzea. Lan izugarri sain da robotekin sortzen, baina orain benetan balio erantzia eman behar dutziegu robotekineko parte dien bazkide guztiei. Bazkide oso potentiak ditugu, gainera osagarriak die, baina martxan jarri behar da ekosistema guzti hau. Hasi nazenetik hilabete honetan nire lan garrantzitsuna izan da eurak entzutera joatia, eurak bizitatzea eta benetan euren beharrak eta nahiak eta erronkak zeintzuk dien ulertzea, guk robotekinetik pixkat erronka horiei hobeto erantzuten laguntzeko. 3 ardatz printzipale aipatuko nituzke, konektatzea, partekatzea eta zabaltzea. Konektatze hortan, enpresak eta zentro teknologikoak, azkenean, bazkide guztiak euren artean hobeto ezagutzea, hortik sortu aldiezelako oportunitate pila bat. Partekatze horretan azkenean daukogu ekosistema oso aberatsa eta bazkide askok know-how edo expertise konkretu bat daukie. Orduan, guzti hori bazkideen artean ezagutzera mutia eta baita, robotekinetik kanpo baita. Eta zabaltze horretan, nik beti izaten dut komunikatzen den estan hori ez dela existi duten. Orduan, uste robotekinetik lan garrantzitsua itzen gabitzela, azkenengo aste hauetan eta ni sartu nintzenetik, komunikazio hori aberasten, bai bazkideen artean eta baita kanporutza be bai. Leheneko jarduera edo bultzatzen gabitzena da robotekin topaketak, diela 2 hilabetetik behin itzen ditugun topaketa batzuk, eta horren helburua da bazkideek beraien ateak zabaltzea robotekineko beste bazkidei. Orduan, ekitaldi honetan erakusten da zer itzen dabitzen eta bai sortzen die kolaborazio aukera asko. Bestalde batetik be bai, gabiz bultzatzen berrikuntzai lotutako proiektu kolaboratiboak. Erronka konkretu bat egon ezkero, erronka horri zelan erantzun emun, robotekineko bazkideen arteko elkarlana bultzatuz. Bestalde batetik, honei lotuta, gabitzena be bai da lantalde berriak sortzen. Lantaldeen funtsa zer da, azkenean, identifikatzen denean, kasu konkretu bat erantzun behar jakola elkarlanean lanian, sortzen da lantalde bat eta lantalde horrek dauko helburu finko bat eta hori lortzeko elkarlanean lan itzen dugu eta behin helburua lortzen denean, lantaldea desegin itzen da zango ginuke. Bestalde datetik be bai, ni nabil hainbat ekitalditara joaten, pixkat entzuteko zer da bien pasatzen, eta gero erronka horrek gure bazkideen artean zabaltzeko. Bestalde be bai, klaster eta beste elkarte batzuekin harremanetan gauz, pixkat gabitzerako ikusten robotika eta automatizazioa geroz eta beharrezkoak diela sektore batzuetan. Orduan, be bai, beste sektore batzukin elkarlanean be bai, gabiz. Eta azkenik, astu barik, talentuan, esango nuke transversala dantzat bai da, baina talentua lantzen be gabiz, azkenean badauzelako ontxe, merkatuak eskantzen dituzten behar berri batzuk, eta horrei erantzuna zelan emun be bai, gabiz begira robotekinetik. Guzti hau zertarako, robotekineko bazkideak izateko berritzaileak, egoteko hobeto prestatuta merkatuko goraberei aurritzeko, eta azkenean euren lehiakortasuna handitzeko. Erronka handi bat da eraldaketa teknologiko guzti honek edo garapen teknologikoak daukien abiadura, oso azkar pasatzen dabit, eta hartuan robotekinetik bultatzen gabitzena da gure bazkideak eraldaketa horrei eta bizi dugun momentu honei aurre itzeko hobeto prestatuta egotia. Bestalde batetik esango nauke, robotika eta automatizazioa enpresa gehiautara heltzia erronka badala. Azkenean, Euskadin ete pila bat dauzkogu eta ete hauek euren egunerokoan sartuta daz eta ez da hau igual aratago ikusten. Orduan, gure lana bai da, ete hauei erakustia zelan robotikak eta automatizazioak euren eguneroko lanetan lagundu aldotzien eta horren bitxartez efizientia eta lehiakorragoak izan aldiela. Hemen bai gakua ez da bakarrik teknologia, da bai pizkat ezagutza hori euren garaino heltzia. Eta 3. erronka bat esango nauke dela, azkenean kolaborazio hori. Euskadik dauko oso ekosistema aberatsa, enpresa handi oso traktoriekin, zentro teknologiko punteruekin, ete askokin daukiela tradizio asko eta bai ezagutza asko, eta unibertsitate eta FP-ko zentroekin dauzela Europako ranking horietan goi-goian. Baina uste dut lan gehiago inbidala
ekosistema hori hobeto koordinatzen, bale? Azkenean hobeto koordinatuta baldin badau, elkarlaneko proiektu gehiago aurrera atera ahalko ditugu eta ekosistema bateratu bat bezala, presentatu ahal izango gara ja Espainia edo Europa mailan, ez? Eta gero ja, transversaladan esan duten bezala lehen erronka bada talentua erakartzia eta bai garatzia, ez? Ontxe dauzen behar horreitara ondo erantzuna izateko.